Zenen lan bat eta egina izan den artean, eta tarte bat eskitu zea, hilabete batzuk, urte bat berbela, eta orduan urte batekin distantzia ere pixka hartzen da lagunekin, eta ez batean nola sentitzen dugu. Bueno, lehenik eta behin nazio naiz, dena dakikula zertian gorra, entzuteko almenik ez dekaten pertsonak dira gorrak. Horrek ez du esan nahi, elkar komunikatzeko gaitasunik ez dakainekan, haien lenguaia propio dute, zein bidezko lenguaia hori. Baina ni, eta ezagutzen hautenek badakitean bezala ni melomano xamarra naiz, musikazale apasionatua naiz. Nire galdera da, nola ulertzen duten musika gorrek? Zer da gorrentzako musika? Zarata, burrunda, doinu akustiko hori zerbait abstraktua da. Orduan, nola jakin erritmo bat, lasaia dan, astuna dan, isila dan, eta hori nola interpretatu, nola dantzatu hori. Kokatu nahi izan dutena da, gor bat, dantzaleko batean, diskoteka batean, musika jaialdi handi batean, jende zinguratuta, ez dago bakarrik. Baina beak, isiltasuna bakarrikan antzematen du. Jokoz kanpo dago, galduta. Ez dut uste ulertzen dut ikanean, gainintzekoan ritual hori, saltuka hon, burua moitu, eskuak altxa. Orduan, pixka bat, hor dago film bat, Babel izenekoa, Alejandro González Iñárrituk gualdela 7 urte destinatu zuna, historio ezberdinak elkar arilkatzen ditu eta historietako bat nerabe japoniar baten ingurukoa da. Eta nerabe hau, ezka hau, momentu sekuentzi batean agertzen da halako dantzaleko erraldoi batean, non musikak etengabe kolpatzen du, eta kamarak bere begitatikan ematen duenean, neska honek entzuten dutuna da, isiltasuna. Liburu hau idazten hasi nintzanean, lehenengo poemak isiltasuna bakarra dira zidaten oinarri, eta pixka bat segituan etorritzaidan burura film hori, sekuentzia hori. Eta pentsatu nuen kontzeptu hori ona izan ditekela, liburu honen leitmotiba izateko, ari gidaria izateko, eta honekin proiektua aurrera eramateko gorren dantzalekoa. Idazten hasiala, konturatu nintzen, gor mota bakar bat ez da hola. Ez entzuna nahiten duen jende asko da hola, edo komeni zaiona entzuten duena. Orduan, askotan petatzen hasten naiz gizartea berekoia dela eta komeni zaiona entzuten duela bere interes propioak aurrera eramateko, bere interesak lortzeko. Eta badirudi, eskala handira jota, sistema politikoa, soziala, ekonomikoa, religiosua, hori da nahi badirudi entzumena atrofiatu dela. Eta ez dutela kontuna horretzen, jendeak behar duena, herritarrak behar duena, nahi duena. Baien dantzaleku selektiboa, dantzaleku propioa osatu dute, eta askotan txontxoki bezala erabiltzera dituzte. Eta bazterketa hori, zeharka edo zuzenean honetan islatu dut. Ikor horiek sartu ditut, baina benetan liburu honetan kontatu nahi dutena da nire barreneko borroka hori. Gizaki banako bakoitzak bere buruak indakan borroka konstante etengabe hori. Diota ingo diot kasu, ala buruari ingo diot kasu. Arrazoik eta logikoaren alde joko dut, ala sentimentuen aldetik joko dut. Pixka bat, barne eztabaida hori, norbeak dakana bere buruarekin, engirutxua egingo diot kasu, ala jaurutxua egingo diot kasu. Eta nire kasu hortan, burua uste horiek askotan obsesio bihurtu zaizkit, eta obsesio horiek menperatzen autenean, itolarria sartze zait, ezin egona sartze zait, eta ezin egon horretan, itolarri horretan honean zurrunbilo baten erdian nagoa pentsatzen dut. Eta zurrunbilo horren erdian nagoenean askotan konparatzen naiz pertsona gor bat dantzaleko baten erdian, bezala. Horrela kontatzen ematen du liburua, oso serioa dela, kritika sozial batekin nahi dula, oso sakona, serioa, baina humore, betza, ironia, negukotasun handia daka liburu honek. Absurduak ebai, gauza kontra
abstraktua da, arteka, surrealista ere bai, eta azken finean da barruak ustutzea bezala. Nik hau idatzen den momentuan, poema bakoitza askotan ere barruko kaka edo gorotz guzti hori kanporatzea izan da. Eta bapateko ariketa bat izan da gaina, bapatean atea da kanporaketa bat, oka egin ez bezala askotan. Eta behin hori dana botata dakasunean, sentimentu hori kanporatzen dezunean, ondo sentitzea. Erreferentzia asko topatu dizaki irakurriak poema hauetan, erreferentziak zatitutenean dira zinema, literatura, musika, artia, nahi kultura asko gustatzen alor bada, eta bertako disiplina ezberdinetako erreferente horiek, ikur horiek, esplizituki edo implizituki adierazi ditut, eta nik uste dut irakurtzen